Ba al zenekien Euskadin urtero 254.000 tona elikagai inguru alferrik galtzen direla? Hau da, 115 kilogramo pertsona bakoitzeko. Horrek zer pentsatu eman digu, nola kontserba ditzakegu hobeto elikagaiak? Galderari erantzuteko sagar bat 3 egoera desberdinetan utziko dugu aste batez eta zer gertatzen den ikertuko dugu. Horretarako material hauek erabiliko ditugu. Sagarra azala kentzeko tresna, labana, platera, aluminiozko papela eta beirazko taperra. Asteko sagarra zurituko dugu eta 3 zatitan banatuko dugu. Zati bat bilgarririk gabe utziko dugu plater batean. Beste bat aluminizko paperan bilduta utziko dugu. Eta 3. taper edo beirazko ontzi itxi batean utziko dugu. Egun batzuk pasautakoan sagarrak izan dituen aldaketak aztertuko dira. Ikusi daitekenez bilgarririk gabe utzitako sagar alferrik galtzen hasita dago. Beirazko taperrean gorde duguna ere bai. Aluminizko paperean bildu duguna ordea hobeto kontserbatu da. Beraz, nola kontserba ditzakegu hobeto elikagaiak? Bilgarri egokiak erabiliz.